Eta eskola itzi eta maristetara? Hortik gero maristetara. Ofiziale egin ebili, gero bigarren hasi, gero bigarren. Ofizio ikasi zenun maristetan? Bai, gero bigarren. Gero gintzen asa. Zenbat urterekin joango zinen biharrera? 16. 16. Orduan gazte joten ginen. Lehen gududan, da gero bertan geratu. Udako gilek ginen, da gero bertan geratu. Eta posik. Da posik, ze orduan diruri bezegoen, da paga, buru bat. Lotzarik bez eskatzeko. Entrego dana, etxien. Soldata oso entrega. Aiteri? Amari, normalia. Amari, horretan ama. Arduratzen etxeko diruekin. Holan zen? Bai. Oso kontu bitzia da ama arduratzea diruaren, ez da gertatzen bazter guztietan. Euskal Herrian bai desente baina kanpo. Nire ustez orduen denboran gehienak. Emakume ziren, aprobata bio egon, zabatak eroso bio egin dirua aprobadeket, eta gehien arduratu zena, gurien baiten nire ustez beste toki batzuetan bai. Ama izaten zen.